beste tarte batean, beste jokaldi batean egin behar dena da, aurkariaren bila jun, pixka bat zalantzak gehiago sortzeko, ez beraiek barrutik eta ondo itxita daude, lan ona egiten nahi dira, benetan saila ipintzen dio atletiki baloionak sartzea hor. Ondo Vanessa, jokoa ezkeraldera zabaldu, Elik erdirak eta buru zukitu du, Erika Vazquezek eta hortxe, partidaka horrieko gola, Lehiak, gaurko berritasun nagusiak, hasierako 11koan, Leia Zaratek, Lezamako jokalari gazteak, zaien egin du, aurreneko gola sartu, eta hemen eztanda Lezamako armailetan, bigarren zatiaren hastapenean, markagailuan aurre hartu du Atletikek, banan eta hemendik aurrera lanak aurreratu eta eroso arituko delakoan, Joseba Agirreren talde. Bai, normalean bai, ez horre erdirak eta ez daño nahi izan, erremateare ondik eta gutxiago, baina hortikan etorri da gola, ez? Leira ondo egonda atzean, geldik, atzelariak asko itxi du horre barruan baloi bila jundelako, eta atzetikan etorri eta ondo sartzen du barrura, ez? Bat eta huts, bigarren zatiaren hastapenean iritsi da gola, Lehiak egin du. Eunate, Vanessa, ondo babestu du baloia Bergararrak. Baloia babestu eta aurkaria gainditu, pasea dotorea bikaina, iskin egin dio atezainari Julemak, gola, baina joanan, txapelak entzekoa Vanessa Gilbertek egin duena. Bai, hor azkenean, Vanessa egin duen jokaldia hona izan da, txartela ez daukan jokalari etorri zaio ondoa, ezin izan du faltarik eginda hankari sartu, ondo aprobetxatu du, eta gero pase hona eginean Julemak oso ondo bukatu, ez? Espero zen olako bigarrengo zatea izatea, ez? Beraiek pixka bat jetxi dira, pixka bat pausotxo bat aurrera eman dutenean, horre leku gehiago bilatzen da barrutik, eta baina ere golare barrutik ganein dago jokaldi batetik da, ez? Hor movimentuak egiten direnean da min asko egiten da, eta ondo aprobetxatu dute. Jokaldi ona. Jokalari puska Vanessa Gilbert, aurkaria gainditu, jokoa bideratu, pasea zehatza, atezainari iskin eginda dotore, amaitu du jokaldia Julemak, denboraldiko 14. gola, bera da Atletikeko golegile nagusia, Elik barrura, Erika Vazquezek jokaldia aurrera eraman nahi du, ondo, oso trebe, orain bai erdirak eta dotorea bikaina egin du Eli Barrak, eta hortxe ez dizen Merinok, Atletiken hirugarrena, orain bai, Eli Barra, Zorroz, Pin, Zehat, erdirak eta paregabea, eta bete-betean asmatu du errematean, ez dizenik. Hau Ibarra hau ikusi genuen hori hartun egunean, ez? Erdirak eta hau egite zituena, baloi ederra ipini du oso ona. Eta gero errematean ona izan da, ez? Pixka bat hori da, lehen falta izan zaiona pixka bat, Irene Paredes bigarren zuten horretan baloia horri pintzea, inguru horretara botatzea, ez? Erdirak eta ona, gole ederra.